Ondamendia deitu dugun obra, hasten da 2008ko otsailan, eta amaitzen da 2008ko otsailan. Gure historia hurbila kontatzen duen obra bat da, benetazko historia batean oinarritua, fikzio bat izan arren. Nikutzen dugun gaia da Zaldibarko Luizia, Zaldibarko sabartegian gertatu zen tragedia, eta tragedia horri beste bat gehitu zitzaion pandemiarena izan zen, ezta? Gaixotasuna, zaborra, zer egiten dugu guk gizarte gaur egungo gizarte honetan, eta gizarte honek dituen ezintasun eta hutsune batzuetaz galderak planteatzen ditugu obrantan. Lehenesten dau, nik uste Zaldibarreko auzi hori eta zelan emozan prozesue, zelan COVID-ek lagundu zauen bat bestien menpe geratzen eta imaginario kolektibuen desagerrarazten. Eta obra honek itxen dauna da burbet hori berriro atara, ez da. Kontatu nahi dugu gure irizpidea, gure sentipenak horren inguruan, eta helburua da, batez ere, ikuslegoarekin partekatzea zelan bizi izan dugun garai partikular bat. Bizitzaren metafora bat da. Nik uste dut metaforarik izugarriena Zaldibarren gertatutakoa dela. Azkenean, pixkat badu mitotik, ez da? Mendi bat erori zitzaigun, ez da, gizarte moduan mendi bat erori zen gainea, eta mendi hori zaborrez betea zegoen. Orduan ikustu dut hori dela agian gaur egungo gizartearen metafora izan daitekeena. Gure lana antzerkia egitea da, ez dugu errealitatea kontatzen, ez gira gai inork ere ezak nok badakien zer gertatu den errealki. Baina hortik galderak ateratzea eta funtsezko galderak kolektibuki erantzun batzuk atxemaiteko hori bai egiten aldugu. Eta horrek, gai horrek merezi du hori da, azken finean galdera. Eta uste dugu baietz, eta horrein publikoak errango digu nola bizi izango duen.